Egunon Ibai Betarrok, gaur Ene Watson maitea proiektua aurkeztuko dizuet. Proiektu honetan, zer egingo dugu? Alde batetik zientzietan giza gorputzaren aparatuak aztertuko ditugu eta euskeran Teleibai besaio bat sortuko dugu. Baina, zeintzuk dira giza gorputzaren aparatuak? Alde batetik digestio aparatua dugu, bestetik arnas aparatua, zirkulazio aparatua edo iraitz aparatua. Beste aparatu batzuen artean adibidez, ugalketa aparatua edo nerviosistema. Gure gorputzaren osaerari dagokionez, jakin behar dugu, gizakiok milioika zelulak ditugula eta beraz, gizaki zelulanistunak garela eta ez zelula bakarra, existitzen direla ere. Eta gure aparatuek organoz beterik daude. Gure gorputzak milioika zelulak dituzte, hori ikusi dugu. Zelulen multzoak ehunak sortzen dituzte. Eta ehunen multzoak gure gorputzako hezurrak, muskuluak eta organoak. Eta hauek guztiak martxan jartzeko ezinbestekoa da nerviosistema. Eta nerviosistema nola jasotzen du informazioa? Gure zantzumenen bidez. Eta horrietan badaukagu adibidez ikusmena. Ikusmenaren bidez ikus dezakegu zerbait gerturatzen edo urruntzen bada. Usaimenaren bidez ikusi aldugu gauzak nola usaintzen duten. Entzunmenaren bidez ere gertu edo urrun baldin bagoen gauzak entzun dezakegu. Dastamenaren bidez zer nolako zapora dituzten elikagaiak. Eta azkenik, ukimenaren bidez, gauzak beroa, hotz edo bestelako forma dituzten, ezta? Azkenik, amaitzeko, gizakiok 3 bizi funtzio betetzen ditugula jakin behar duzue. Alde batetik nutrizio funtzioa, non gure gorputzarako ezinbestekoak diren elikagaiak hartzen ditugun. Bestetik, ugalketa funtzioa, seme alabak izan ahal izateko eta gure espeziea galdu ez izateko. Eta azkenik, erlazio funtzioa, harremanetan jarri ahal izateko. Bai komunikatzeko, bai edozein gauza egin ahal izateko. Hau izan da guztia. Hemen eskegitzen dizuet ere, orain dela 2 urte, egindako proiektuaren maketa batzuk. Espero dut gustatzea. Beste bat arte!